Bueno, nik uste guretzako jolasteko partidu politxo dela, ez da, azken intentzio gehiago da, zuzauz denpora guztien como kantza barruen, kinieli egize da, urten sartu horretan, ondo joan bihatxula, kantzan gerota gehiago goan, gerota dantu gehiago ekosuz, kanpoan zauzela, hoz geratze zara, bueno, Ameriketan hona jolasten genuen, hemen apur bat diferenti da, ikusko da zelan dagoen, da nik uste dut publikoan txako interesantia dela, igual. Bueno, diferentia, azkenian igual joku estilo diferentia, orduan lau pareja egon da, igual gelditxuta pareuta kanpuan denbora bixo biharzea, fizikoki ostu bezala etxezea, baina hortako preparatzen geha, baki guzeladan, Olestarrian iparaldian hola jokatzen egon geha azte santutan, gauzak funtzioa dugu eta hemen funtzionatzen duen. Bueno, nien oso sali, ez? Naixote partidu jokatu, azkenin jokun gehiago sartze zaieko partidun, eta, gitxuak ostetate igule hasierako horretan, orduan kinielan ondo konzentratu urten biko da, dana segi zen paseten da, orduan faietan basu kanpora zoiez, da, formato diferenti, egokitxun biko da horretara be. Eta, kiniela sistemia jolastuko gu, eta horrek benefizio baitezte, fizikamente gitxiago exigiduten deu, baina gero mentalmente fallo bakotxa astuin bizu, hueltan zoazen erako ondo jolasteko. Izan kineletan esperientzi bauket, ibili nintzen danian da urte bete, orduan euraldetik beste batzuk ez daukina dauket, baina izan ena kinelen sali, diferente jokatu bida, segurotxua jokatu bida, eta pasientzi gehitxuaz, eta horraldetik pixkate falla gehitxot, orduan alegin nengo gu, lehen esaten pareja nahi nik baskeaz, orduan esperantza hona baukaz bintzat.